Etxetik iez egiteko kalea zeharkatzea, mutiko batek bakarrik egin lezake, baina kaleak egunero ibiltzen dituen gizon hori. Jadanik ez da mutiko bat, ez doa etxetik iez. Badira udan eguzkia sartzen ari den gazan, utxik geratzen direneko arratsalde batzuk, eta landare alferrekoen etorbidetik heldu berri den gizon hori gelditu eginda mereziote. Bakarrik egotea geroan ere, bakarrik egoteko mereziote. Bakarrik egotea geroan ere, bakarrik egoteko. Kalerik kalen bakarrik, plazak eta kaleak utxik, gelditzeko esan behar zaio andereren bati, eta norberarekin bizi dadila eskatu behar zaio. Zeure buruarekin bestela mintzatuko zara mereziote. Bakarrik egotea geroan ere, bakarrik egoteko mere